Egunon jaun Andreok, zer moduz zarete, ongi etorri denoi Gazteako berleiaketako finalera, gaur bai, finala. Zuzenean ari gara eta alaxe hariko gara gainera demora guztian hemen Miramongo estudioetatik. Baina dakizuenez, onaino iritsi aurretik, bi final aurreko jokatu ditugu. Lehendabizikoa Iruñean eta bigarrena Gasteizen, eta behar bada ez dago ondo nik esatea. Baina biak ala biak ere oso emankorrak izan dira. Eta gaur finalean hariko dira leian sei finalista. 6 finalista horietatik bi pasako dira super finalera, eta horietako bat eta bakarra izango da irabazlea. Dena zuzenean egingo dugu esan bezala, ordu eta inguruko saioan, eta beraz ezerk ezin du gaizki atera. Eta ezer ez da gaizki aterako, ze besteak beste, gurekin ditugu gaur ere, gure super epaimaikideak onerako eta oberako. Zuekin, Ainhoa Arroita Jauregi, Leire Letu eta Maialen Gurbildo, txikas, sobresalto. Zuek irabaziko duzuen eskak, nork irabaziko duen gaur 2.000 euroko txekea, ez da broma, 2.000 euro, ondoren txirula musika dendan gastatu izateko. Hori eta noski kuantifika ezina den ospea ere bai. Eta beraz, zuek hartu beharko dituzuek gaur, behar bada gaurko lehiakideen bizitza betirako marka lezaketen erabakiak beti ere zuen iritzi eta kriterio subjetiboenaren arabera. Horretarako prest zaudeten eskak? Aia, ba. A ber, gaurkoa garrantzitsua da, bai. Baina uste dut askotan ezetz asko jasotzen dituzula baietza heltzen den arte. Orduan musikan igual nahiko burugogorra izan behar da eta talentua eduki ere. Baina guk aukeratu ditugu, ongi egin dugu gure lana. Bai. Eta saiatuko gara gure iritzi subjektiboa pixka bat alde batera uzten, ez? Baina, bueno, hor dago, adibidez Julen ere ustean, zu final aurrekotan, pixka guapo gozen den. Gaur baino ere. Gaur baino ere, ez? Adibidez. Ez du oraindik inork esan gaur gaua honela bukatuko dugunik, igual gero aurrerago pasako da beste. Ez, baina bromak aparte, noski, ahalik eta objektiboen izaten saiatuko gara, eta gaurko zuzenekoan zentratzen gure iritzia noski. Ados. Aizu, baina gure sari handiaz aparte, beste ezinbesteko sari bat banatuko dute, edo bozkatuko dute gure ikus entzuleek, ez? Hori da, ze zuek ere etxetik izango duzue zuen iritzia, zuen botoa emateko aukera, horretarako ja zabaldu dugun bidean. Hori internet bidez sarean egin beharko duzue, eitb.eus/gaztea atarian sartu, eta nabarmen letra larriz ikusi ahal izango duzue non eman daiteken gaur gauean, eta aipatu bezala hurrengo ordu betean, zuen botoa, zuen iritzia emateko tokia. Hemen atzean, agertzen zaizkizue aukera guztiak, hor dauzkazue Umami, Danel, IVP, Unai, Krusak, eta uxue, eta horien artean zuzenekoak ikusita edo lehenago, ja has zaitezkete zuen iritzia, zuen botoa ematen, eta ikusentzulen irabazleak adi, ze beste 1.000 euroko txekea jasoko du honek ere txirula dendan gastatu izateko, beraz, ez dira bromatako sariak gaur ematera goazenak. Hau guztia esan da hasi egin gora, lehendabiziko favoritoarekin, ze bai, gaur denak dira favorito, horregatik daude eta finalean. Lagunok, Gasteiztik Umami taldea, zer eta Kubatik datorren txantxan klasiko modernoarekin. Esan nahi du, sabroso. Txantxan abestia entzun eta gero asko gustatu zitzaigun. Gu ezagutu ginen denok kontserbatorioan jotzen dugulako. Pina egin genuen.
Yo hago estoy para Nayarit. El cariño que te tengo, yo no lo puedo negar. Se me sale la bajita, yo no lo puedo evitar. Ay, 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 va para vaya. Limpia el camino de paja, que yo me quiero sentar en aquel tronco que veo y así no puedo llegar. Ay, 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 ya para, baby. Dararam, Kaixo. Jo, esker mila, benetan ze gustora. A ber, zerbait komiletan txarra errateagatik, uste dut abestia gutxi aldatu duzuela. Baina eske, hain musikari onak zarete. Eta niretzat, lau lagun ikustea hor musika egiten, niretzat hor dago musikaren esentzia. Orduan, esker mila, super gustora, zorionak. Kaixo, zelan? Alazarekin gauza mentxe, zuzara tromboitolaren aizpa. Saxofoi jotzaiaren aizpa. Hori, exactamente hori esan dut. Zelan ikusi dituzu, osea, atzetik ikusi dituzu, ni bezala, baina ondo? Bueno. Ez, ondo. Karagarri honak dira. Oso, ondo. Osea, tromboia, saxofoia jotzaz aparte abestu ere egin izan du. Zuen ontzinean Gasteizen, aurrekoan? Ez. Baina ikusitzen ditu entrebistatik, ez? Eta zelan, gaur baino beto, gaur baino okerrago? Gaur hobeto. Gaur hobeto, ez da? Hauek ezagutu ziren kontserbatorioan. Osea, musiko profesionalak eta ikasketak dituzten musiko horietakoak dira. Justo horren dituzte ikasketak, bai. Horretan dabiz, horretan dabiz. Ez, justo horten amaitute. Bai, ez? Eta etorkizuna daukate, etorkizuna ikusten duzu haien aurrean. Bai, ematen du baietz. Ematen du baietz. Igual, behar bada akaso apika batera aki Anelindan eta konpainia, haien etorkizuna gaur bertan hasiliteke aldatzen ere. Bide batez Anelindan, eta Julen Portillo erean inguruan dabil, hortxe bere aldamenean, gure sare sozialetako bazter nasleak, gure influencerrak ere. Hemen dira gaur finalean, finala ere ezin genuelako ulertu Julen Portillo eta Anelindan erik gabe. Beraz gaur ere, hortxe zuek zuenera, beti bezala. Zuen salsa, horko salsa loditzen. Eta aldela gurea bizkat arintzen. Horixe da gure egin gizuna. Gero fijatuko zineten, nola hemen aurrean justu publikoaren esango dugu tokirik privilegiatuenean, dauzkagun ikusentzuleak ere oso bereziak direla, ze publikoan ditugu lehiakideak eurak, finalista guztiak hementxe dauzkagu, parez pare jarrita. Haien kideak, haien kolegak eta ere aurrez aurre ikusteko, entzuteko, aztertzeko behar bada, baita epaitzeko ere. Eta ez daukazu harpegi txarrik, egia esan, zer moduz zaudete, neskamutilak, ondo, apurtxo bat urduri, akaso, tensioa zuzenean ari gara guztia egiten. Hemen, behar bada hobeto, estenetoki gainean, hor, ondo, bueno, saiatu lasai egoten. Saiatu lasai egoten eta gauzak alik eta ondoen egiten. Eta jarraitu egingo dugu, Daniel Sarasua gaztearekin, 21 urte besterik ez. Atxabaltarra da bera, eta gaur bulegoren ezer ez da berdina kantuarekin dator. Beste urte zugabe Nere bizitzan disfrutatze pila bat gauzekin. Musikan zentratuta lehenbiziko bideoa jo nune pentsatu ikusiko zuela nire bilagunek eta listo. Euskerazko kanta bat aukeratu. Oain hemen txegaude. Hor suertia don.
Beste urte zu gabe, eta nork esango zuen, irailak 12 baten, aurkituko ginela, eta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia, zure Espainian uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude zu gabe. Bai, norrek esango zuen, bada piztu genuen zutan, bereko ginela, eta gauzak nola diren, ia aztu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia, zure Espainian uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude zu gabe. Saiatu naizen arren, ez dizut idatzi nahi beste. Saiatu naizen arren. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude zu gabe. Kaixo, Daniel. Gabon. Bueno, lehenik eta behin, nahi dut zorion duzu gaitxikan ustot, lehenengo horri finalian baino 5 bider goetu induzula, Iruña baino asko goetu induzula. Da kasu kristona hotz goxua, osea, nik jarriko nuke zura hotxa gabian aurikularrak eta lo hartzeko, ze oso goxua da kasu, baina bai uste dut, da kasula potentziala asko zondixagoa dela, igual pixkat txikituta ikusi zaitxut, ez dakit urtrubitasuna gaitxik edo zer, agian, baina bai uste dut kasula askoz begeixo erakusteko eta potentziala askoz geixo eta espero dut ikustia. Baina zorionak. Eskerrik asko. Hemen dakau gurekin Joanes, bere Danelen anaia. Bueno, Danel edo Danel? Danel. Danel? Bai. Hori Euskal Herrian olako diskusioa sortuko da. Danel da. Danel. Eta zemouz Danel anai bezala? Anai bezala o gaur? Anai bezala? Anai bezala, horrena. Anai bezala eta barra pixkat emateu, baina asko maiteu itxen. Bai. Etxian gitarra asko jotzeu? Ba, eskerrak elan jotzeun, ze bestela jabialik endu nitxetik, baina bai, jotzeu desente. Bai. Eta loiteko adibidez inoiz eskatu diozu, zu oian sartu eta beak zuri lasai abestia? Ba, ez dio eskatu, baina igual eskatuko joteunen baten, Bai, ez da txarra, bai. Gero, badakigu TikToken ibiltzea, ere bai bideoak igotzen, ez? Ba, bai, ibiltzea, hori beha kontatuko izun baino beto, baina bai, bazka... Bueno, hain ez da gaula aukera berekin hitzaiteko, zu pixka publizia diaitia baka. Ba, hoxe, beha kantatzen bere gelatik, TikTokea pasasan, eta hortxe da bil guztua. Okerrez bali manao, leheno behiratuet, eta 34.000 jarraitzaile dazka. Okerrez bali manao. Eta horreko nahi jozun bideoa, eta 2 milioi bizita, ozak izmateu gizitun, eta hor dau. Ba, artista itzela gure artian. Gero, beste gauza, zu gitarra ere bai jotzezu? Bai, jotzet, oza, itxen gehieno jotzeu zehoze, musika o kantatu o bai. Zan bera da zure aitare bai hemen albuan dakatela, hau ez, urrengoa. Bai. Eta behar bai zoze jotzeu? Bai, familien danok, bai aitan aldetik, aman aldetik ere bai, eta danok kantatzeu eta jotzeu zoze. Eta zein da etxean arpa jotzeun pertsona?
Arpajolia normalen ni naiz, hori behaiek esango dizu, baina ba, hoxe. Olako ere bai etxean eukin berdia, Bai. Beti esatea, instrumentua gora, baina joen berdia, arpare bai joen berda. Beste gauza bat, sokak beak aldatzitu edo zuk aldatzituzu? Gitarranak? Bai, noski. Ez, gitarranak beak aldatzitu. Eta azkarro? Baina, bueno, apurtzen baldin basa jo aita izate joz, ba hoxe, gitarra soka aldatzailea aita da. Eta noiz baita esan diozu, Daniel, pixkat gitarra desafinatuta gazu. Noiz bai? Noiz bait. Noiz bait, egunero. Oso, Julen, oso elkarrizketa interesgarria ari zaizu ateratzen. Sarasua Tarrak laizterrete baten eman lezak ez, antza familia oso emankorra da, eskerrik asko. Horko familiari, kuadrilari, eskerrik asko. Hemen ondoan dagoeneko prest gaurko bikotea. Bikote kuriosoa, bikote polita, segituan ikusi eta entzuko dituzue. Bilbotik datoz, haien izena da, begiratu egin bardutze, Instituto de Vandalismo Público. Eta nola esan, italiar musika melodikoko abesti ikoniko bat berreskuratu dute. Abestia gure estiloa nahi dugunera eramaten saiatu gara. Erronka handia izan da guretzat. Sintetizadoreen munduan aurkitu genuen hori egiteko modurik onena. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Decían cansados que eras tú, que siempre serás tú. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. El placer me ha mirado a los ojos y cogido por mano. Yo me he dejado llevar por mi cuerpo y me he comportado como un ser humano. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. Colgado de nuestra inconsciencia, mi mente lloraba tu ausencia. No lo volveré a hacer más, no lo volveré a hacer más. Pues mi alma volaba a tu lado y mis ojos decían cansados que eras tú, que siempre serás tú. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. El placer me ha mirado a los ojos
fui cogido por mano, yo me he dejado llevar por mi cuerpo y me he comportado como un ser abyecto. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. Instituto de Vandalismo Público, es que ez dakiz zerrezan egia esan, porque es que ikusi zintuztean lehenengo momentutik hain nahi zuen fana. Gaur gertatzen dena, mesedez, jarraitu zen nik behintzat behar dut zuen musika. Behar dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Hementxe gauz, Arantza eta biok, garelan ikusten dut talde honen grupiak, ez da? Bai. Ikaragarri gustako ditut. Zelan ikusi dituzu? Oso ondo, primeran. Ados zaude, pai maikideak esan dakoarekin? Bai. Ba, ez? Bai, berdin dio, jarrai dezatela egiten duten musika hau egiten. Nola ezagutu zen dituen? Oso ondo. Lasai. Lasai ikusi dituzu. Bueno, a ber, nik aro, esan behar dut robotito hauek ikaragarri maite ditula. Robotak dira, ez da? Robotak edo estralurtarrak. Alienígenak edo alako zer ditu. Pero nik ikaragarri gustoko ditut hauek biak, benetan, aurrera. Aurrera hauekin. Aurrera beti, aurrera denok, eskerrik asko, Aneta konpainia. Entzun eta ikusi ditugu da honeko ja erdiak, lehendabiziko hiruak pasaira ja estenatoki gainetik, eta orain ondo baderitzozue hartuko dugu arnaz pixka bat. Ze gaurko finalontarako gonbidatu oso berezi bat gonbidatu nahi izan dugu? Hain berezia ze nik ere ez dakidala nor den. Ari zarete ikusten irudi batzutan, ze ari zarete ikusten. Hori da, jaun Andreok entzun arretaz avatar bat. Avatarra, alegia mozorro elektroniko moduko bat edo. Hori jantzita, hor barruan norbait dago, norbait benetakoa, gizaki bat dago hor, eta berak traje hori jantzita, mugimenduak eta egin, eta kantatu, eta gero beste avatar bat ikusten da, emaitza, zein den azaltzen edo ez da. Hori gaur hemen zuzenean gertatuko da, hori ikusiko duzu, eta batez ere deskurritu behar dugu nor dagoen benetako soineko moduko horren atzean izkutatuta. Benetan, nik ere ez dakidala zein den. Dakida makarra da ez dela Mikel Urdangarin. Naiz eta Mikel Urdangarinen Bazkalosteko kafea kantua oso ondo kantatzen duen. Esperantzarik gabeko zenbait debekatua desente, mila galduak eta inbeste gau bakarreko aterpe, zulaugarren begiratik betirako dirudite, Bazkalosteko kafeak bezain uzai goxoa daukate. Ta benetan, niri paperean ere ez dira jartzen nor den hor barruan berez izkutauta dagoena. Hau txori, baina gaur jakingo dugu, saioa bukatzerako jakingo dugu zein den hor barruan dagoena, eta gainera, cover bat ere eskaini dizu, lehendabiziko avatar covergile euskalduna litzateke. Hau esanako goratu, etxekoak zuek ere badaukazuela zuen iritzia botoa emateko aukera, eta hortan gabiltzako ere zuen botoak eta biltzen. Eta oso krespalima naiz momentu honetan gutxi asko ikus genezake orain arteko denak zenbatuta. Nola daukagun gaurko botoen eguraldiaren mapa deituko diogu, ze aipatu bezala eitb.eus marra gaztea webgunean, gaztearen atarian, gaztea cover hor handiz agertuko zaizue, eta hor dauzkazue, botoak emateko aukerak, proposamenak, bakarren batzuk ez gehiegi, beste bakarren batek desente bildu ditugu honezkero, oraindik ere gaua gaztea da, eta joango gara esan bezala gaztearen webgunean, eitb.eus marra gaztean, zuen boto guztiak biltzen. Oso beharrezuak izango ditugu. Esan dezaket ikusitako hau antzaze, orain txera izazkigu boto guztiak eta heltzen. Esan dezaket, bai ez da dezaket, orain txera ikusi berri dugun hau, ja ez dela zuzena. Eta ikusi dugu, baina ez du balio, aztu. Ze boto zemaketa berritzen ari gara, etengabe, eta hau ez da gau guztian geratuko gainera.
Jarraitzen egoaz urrengo lehiakidearen izena, Unai Kantabrana. Elgetako goi mendietatik dator, bera musikaria da, eta musika gilea ere bai, eta gaur Harry Styles abeslari ingelesaren Golden entzutetsuarekin dator. Goizetik gaber arte egoten da nerekin. Abesteot txikidatik. Gustuko zoze baino eixau. Zabala lagun artekoa eta azkenean ilusioa dauka. Ahots asko ditu azpitxik eta ordu asko ditu azpitxik. As I open my eyes, solve it, focus, hoping, take me back to the light. I know you were way too back from me, I'm hopeless, broken, so you wait for me in the sky. Brown my skin is right. You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared because hearts get broken. I don't wanna be alone. I don't wanna be alone. When it ends, don't wanna let you know. I don't wanna be alone, but I can feel you take a hold. I can feel you take control of who I am and all I'll ever know. Love is the antidote, golden. You're so golden. I don't wanna be alone. You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared because hearts get broke. Golden, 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 golden. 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 I know that you're scared because I'm so open. You're so golden. I don't wanna be alone. You're so golden. You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared 'cause hearts get broken. Ooh, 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 ooh. Let's go. Gabon, Unai. Kaixo. Kaixo. Jo, ez dakit zer esan, osea, esan da, benetan, osea, uste dut, bueno, indozu, egia esan da ez dakit urduri zazen edo ez da notatzen, urduri pasaguz ez da notatzen, oso ondo indozu. Uste dut kasula kriston talentua, jolasten dozu hau txakin supererraz, osea, supernatural, urtatzen jatzu, eta hori entzutia gozada bat da, benetan, osea, jarraitu bitxen hau, zeba zuria da, eta oso ondo itxozu, así que zorionak, benetan. Eskerrik asko benetan. Hemen dakau, Ander gurekin. Ander, zuk ze lotura dakazu, Unai? Ba, nahi bere laguna.
Laguna. Bai, hori. Zan berra dago, zure kuadrillakoak, bueno, zuen kuadrillakoak daudela hor izkinean. Eta esan dizue zuri... Ba, irdenai, ba hori, supetón. Ez, handa eritzaitea. Zen barro nona eta, bueno. Zer moz ikusi ez Unai? Ba, betiko modan, oso ondo. Ondo? Bai. Unai zer da, mitiko pertsona bat txango eta juteala gitarra eramateuna eta hola? A ber, batzuzan bai, baina... tranquila. Ez dezu oso konbentzita esan, ondo egiteu gitarra ekartzen, ez? Pixka pesago horrekin, baina... Baina kalidadia ikuste zaio. Bai, notatzen da. Bai, gaina hotz aldaketa hori ere bai... Bai, politxak, bai. Zeiteu, txistua juberren zeiteu. Neri jadeatu, nik ez dakit. Bueno, egia zan, ez dakit, Julen, zuk nola ikusi ezun? Ez, nik nola ikusi duan horrek berdin dio, zu ere, kantari, ea berriz ere, mesedez, portillo hor goian, ondo? A ber? Txalo, bero bat, Julen portillo, kantatu ere egiten, du? Kantatu ere egiten, du? Ai ama, kantu baten izena ere badelako. Bilboko Krusak taldeak euskaratua. Abestiak grabatzen ditugu eta gaur egun elkartu gara baitare jotzeko. Mezu feminista oso indartsua duelako. Proposamen original batekin. Euskerara moldatzea, ideia original bat zela uste izan genuen. Agur! Zergatik zarete gurekin bien beldur, munduaren edertasuna zor diegu, entzuidazu. Gora, gora gure bularrak.
Ongi pasatu duzue, Bai, nahiko ongi, bai. Oso ondo. Eskertzen da gainera hori. Ni aitortu behar dut, askotan itzulpenak egiten diatela horrelako kortozirkuito bat, baina hau guztu zait pilo bat, ez dakitzen baitetan ikusi dan zuen bideoa, eta zorionak, tio, eske gainera superongi pasatu duzue. Eskerrik asko. Eskerrik asko. A ber, hobedu kanta hau gustoko izatea, uste dut aurten jai guztietan entzungo dugula. Zuk zer uste duzu, entzungo dugula gaztelerazko bertsioa edo bertsioa hau? Bueno, nik behintzat nire ikaslei euskarazko bertsioa ipintzen diet, así que behintzat eskolan euskarazko entzuten da. Bueno, gurekin hemen Jone daukagu zuzara, Iramaren aizpa. Iramaren aizpa, zelan ikusi dituzu? Oso ondo. Aurrekoan baino beto? Bai. Bai, ez? Bai. Ikaragarri ondo pasatu dute, hori egia da. Hori egia da. Bueno, gainera, zuta biok ia auzokideak gara. Bai. Zumiribilakoa niralakoa, Bai. eta, bueno, hortik gainera nire aita ere ezagutzen dute. Ze txikia dan Bilbo, mesedez. Bai. De hecho, larun batean egon ziren iralako jaietan jotzen. Ez que badau dana. Ya está. Hasiko gara oin kotilloi buruz hitz egiten. Oie, badakizu noren enrollatu dan, Mikelekin enrollatu dan. Ane, ez zaitez, mesedez kotilloekin despistatu lehen, txoin, Julenek kantatu du pixka bat. Bai. Bai, eta ondo gainera. Anek? Ai. Guztion, ama. Ez, nik ez dut kantatzen. Gero kantatuko dut apurtxu bet. Gero igual pixka bat. Gero igual zerbait. Gero flipatuko duzu, bai. Gero. Orain, finalean azken lehiakide izango dena. Finalean, ez horregatik garrantzian. Uxuek Erejeta, Zumarragakoa, zalantzarik bat ere gabe, eta zalantza eta egia kantuan Xabi Bandinik eta Maialen Gurbindok elkarrekin elkarlanean egindako kantu sendo hontan. Iraien hasi nintzen pianoa jotzen, musika maite dut egia esan bat txikitatik. Musika azkenen nik uste nire aldetik bide lagun izan dela bizitza guzti hontan. Niretzako musika terapia da. Dena prest dago agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira. Leku bat omen zuen mundu horretan joan beharra daukat. Maite zaitut eta dena esana dago banoa lasai. Urrengo supernova baten partikulak izango gara. Area ginen goruntze estratosferara airak jagurti gintuen. Edo area ginen area dozen planetara bidali genuen.
Eskerrik asko. Gabon, esue. Kasi malko atea zait bentan, biztat sensibilarra batu nazuta baten jobar. Daukazu hau txizugarri politu bat benetan, zuen zuten pasako nunga guztia. Eta Xabi Bandini gaina da, nire abeslarik guztokona, eta zuen arteko elkarlan bat oso politia izango zen baita ere. Xabi, entzuten dago, nire? Mila esker, iruditzen zait Gasteiztikan honea keston kanbio ikusi zugan, eta zorionak benetan, mila esker. Ondo eskerrik asko zuei. Hemen dakau gurekin Oiane. Zer lotura dakazu... Bueno, esan behar zuen lagunakin, orduan jasan dut. Bai, aizpa bezala gara pixkat. Bai, ez? Bueno, bere aizpa realan dago baino. Oain danak dakaun zalantza da berpasakoan, edo ez, baina zein da egia? Las últimas eran las primeras. Beitu, erantzun eharra. Iraien hasi izan pianua jotzen, okeraz bali mana, ez? Bai. Eta beitu nola jotzen? Bai. Hemendikan 8 eta ez dakit zein gogun? Edozein instrumentu hartutare. Ahotzare... Bai. Eta dantzare bai. Dantzare bai? Bai. Zer dantza mota? Denetik. Euskal dantza? Baita. Beitu, Euskal dantza estilo honekin igual, oso zeitia. Bai. Ez dakit, esateatik, igual probatzea da, ez? Lehen kantatzen hasi zara Julen, orain dantza pixka bat egin nahi duzu edo zein da? Bueno, oantxe bertan ez, baina inber bali bada... Orain ondo zaude? Bai. Bale, egon pixka batez ze dagoeneko ikusi eta entzun dituzue gaurko 6 finalistak. Beraz, orain epaimaikidek hartu beharko dute erabakia. Ze 2 superfinalista ikusiko ditugun superfinalean. Ze 2 lagun edo talde edo musikari edo bikote pasako den urrengo fasera. Hori zuen esku, erabaki hartzearena. Eta bien bitartean mesez, datozela momentu batez ez precisamente dantzara edo ikusiko dugu Ane Lindane eta Julen Portillo. Ona, estenatokira, plato erdira, mesez. Zesan didate, antza, hauek Gazteako ber lehiaketan ezagutu ditugu. Ezagutu ditugu, bikote artistiko bezala, orain, lehiaketa hontan ezagutu ditugu, baina dagoeneko omen daukate asmoren bat, behintzat ideiaren bat, EITB-ko zuzendaritzari helarazteko. Orduan, zergatik ez diozue zuzenean zuzendaritzari helarazi ideia hau? Bueno, saiatu ginean, baina segurtasunak ez ziguten utzi pasatzen, ez dakit zergatik, baina... Nire ez da, izan. Zizuten sartzen utzi. Gaur bai. Gaur utzi zute? Bueno, kolatu gara, baina bai, sartu gara. Bale, total, orduan. EITB-ko zuzendaritza guztia hor dagoela aprobetxauta, eta hor esan nahi dut horrez, haien etxeetan ez daude, hor, hemen, telebistan daude, hemen daude, zui begira daude. Beraz, pensatu zuen saio berri... Hori zeren ingurukoa izango? Gure presupuestua, egia zen berda, Avatarra ekartzeko beste ez digula ematen. Orduan pentsatu denua da, hemengo atretzu hartu eta ingo deuna da. Euskal abeslariak beste Euskal abeslari batzun kantak kantatzen asmatu. Horia, nik imitatuko ditut eta Julenek asmatu behar ditu. Euskal abeslari batzuk, beste Euskal kantari batzuen abestiak imitatu batek eta asmatu besteak. Hori da pixkat ideia. Zein litzateke... Sai honen izenburua edo izena, zein litzateke? Basque Singer! Basque Singer, bale? Badaukazu idea, badaukazu izena, Basque Singer. Orain daukazue, EITB-ko zuzendaritza guztia konbintzitzeko minutu bat, ze azaldu zue, orain egin zazu. Venga, ba, Lautellatu gainean... Amaia Montero, lautellatu, hori errexazan. Aitarik ez dut papara... Aitarik ez dut, Fermin Muguruza! Mari Jaia... Doktor Deseo... Mari Jaia! Bai! Zuretzat... Hau, Ilargia, Anari, eske... Irabazi dauzu berri ere botea irabazten du. Bai, botea daukagu, 1.300.000 eurotako bote bat. Julenek irabazi du ETV-ko beste bote bat. Beste bote bat. Laizter beste bat. Julen lemon hauzian boteak irabazten. Aberatxa da, gero konbidatuko zaituzten nahi duzuen zurutu guztietara. Aberatxa naiz, berriz. Hori da asmoa oso ondo. EITB-ko zuzendaritzak dio momentu hontan, sai honekin aurrera egin edo ez, jakingo duzuela, Gaztea cover lehiaketaren urrengo urteko finalean. Jode, que bajona. Suerte, animo, txalo bere bat, Ane eta Julen. Hau esan da edo hau egin da. Orain jarriko gara apur bat serio, ez pentsak gaur gauza serioak ere esan behar baititugu. Serio jarriko gara jakiteko nortzuk diren gaurko 2 super finalistak, super musika honekin. Badaukazu izen pare bat? Garko, bai.
Beraz, beharko nituzke orain, hemen ere aldamenean, 6 finalista edo behintzat 6 ordezkari. Talde bakoitzetik bat jartzaitezte denok hemen. Orain jakingo dugulako, zuetako ze bi pasako diren super finalera. Jarri hor super lasai. Horrela super ondo zaudeten. Ea super finalean ere bazaudeten. Erabakia zuena da, beraz hitza ere zuena izango da. Hasten gara. Hasi, ja, bai, zer bestela. Ez dugu bukatuko. Ezin dia 6ak pasa, ezta? Bestela, elizateke lehiaketa bat izango eta nik lehiaketa nuen maite. Ados, ez da superfinalen izango IVP. Ez da superfinalean izango IVP. Anima. Bat kanpoan. Asko sentituta ez da superfinalean izango Krusak. Superfinalean izango da Umami. Umami bai izango da. Superfinalean izango da Umami. Eskerrik asko. Zorionak. Eskerrik asko. Galdetuko banizu, bazenekien, ez zenekien. Ez. Baina momentu batean pentsatu duzu, ba igual gu pasako gara. Hombre, da intentzioa, baina azkenean ez dakigu. Orain kontua da superfinalean beste kantu bat eskaini beharko duzuen. Badakizue zer egingo duzuen orain? Bai. Prestatuta dago, bai. Prestatuta dago, segun zaudete? Ondo. Superfinala ere irabazera. Hombre, por supuesto. Hori da bidea. Vale. Bi dagoeneko kanpoan Umami taldea barruan superfinalean. Eta hor dauzkagu beste 3 finalista zain, neskak. Bihotze sentituta ez da finalean izango Uxue. Asko sentitzen dut, baina ez da superfinalean izango... eske biak hor... Ez da superfinalean izango Unai. Igual ni, Superfinalean izango da Danel. Izango da. Zorionak, Danel zuen ere. Hemen bion erdian partean sartuko naiz. Bion. Ni erdian eskerrik asko. Momentu batean pensatu duzu, bai? Ez? Bai. Zuen superfinalean. Bai, eskerrik asko, Pozik zaude? Bai, enun, espero. Zuk ere beste zerbait kantatu beharko duzu orain? Bai. Badakizu zer? Zoze pentsatuta akat, bai. Ensaiatu duzu? Pixkat. Letra buruz dakizu? Ikusiko dugu, ustez bai. Ikusiko dugu, polita izango da, superfinala ere. Galdera da norra hasiko da? Orain txerabakiko dugu. Hartu zuk, mesedez, mikrofonoa. Bere txartelak. Dona, katona, sutondo, aitona, lepotik, kutuna, aceituna, babaruna, saca la pistola y hace pum, pum y pum, neska, mutil, tu, Danel hasiko, Zuek hartu atxeden, Danel, bai. Gitarra hartzera doazte, gitarra behar du kantatzeko. Orduan, epaimaikideak pake-pakean utziko ditut, Ane eta Julen eta Ane zuek ere izango duzu iritziren bat, ez zeiru hitzen, ez dakit, Umami finalean, Danel super finalean, biak ala biak ere. Badaukazue zuen favorito propiorik, badakizue norri izan liteken irabazlea. Ni baneuka baino eliminatu duzue. Karo. Oie, instituto de vandalismo, oie gustatzen zitzaizkian eri, robotitoak. Baina segiko dute, Segiko dute? Bai, jarraituko. Gaur lehiaketa hontan ez, baina jarraituko dute. Orduan ni pozik eta lasai nago. Eta hoen bien artean eske zaila da aukeratzea. Zaila da, egia zan zaila da. Galdetu nahiko nioke hasi aurretik, mikrofonoren batetik seguru entzungo zaitugula. Ez dira besti kantatuko duzu orain? Oain izena aztu zait. Venga, beste galdera bat egingo dizut. Zeinena da kanta? Zetakena. Zetakena bestia. Zeinen ederra izango den. Zeinen ederra izango den. Eta zergatik zeinen ederra izango den?
Ez dakit aspaldi xamarretik ja ezautzen un kanta eta gustatzen zait, besti aurrekoa bezala eta hau aukeratu nun, sinuaz. Hau ere gustatzeko moduko egingo duzu. Saiatuko bea. Suerte. Daniel Sarasua finalean, superfinalean. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar. Dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala. Eta kantu bakoitzean, utziko genuke eztarria. Azkenengoa bailitzan, edota denetan lehenengoa. Zorionekoa, gordetako ametsen kutsa irekia. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala, belarretan marrazten, musu balarrunen. Garagardo bat zerura, eroritakoen omenez. Ezagutzean, lore bat jaioko aurrosan, eta kantu bakoitzean, utziko genuke eztarria. Azkenengoa bailitzan, edota denetan lehenengoa. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala, belarretan marrazten, musu balarrunen. Garagardo bat zerura, eroritakoen omenez. Hortxe joan daizuen lehendabiziko superfinalista. Lehendabizikoa, ja entzun dugu, orain bigarrena falta, beraz, nahi duzuenean hasi hau prestatzen, eta bien bitartean gogoratu, irabazlenak, alegia, superfinala ere irabazten duenak 2000 euroko saria eskuratuko duela. Txirula musika dendan gastatu izateko. Baina badaukagula beste saritxo bat ere emateko, eta sari hori oraindik ere, gaur hemen aritu den edonork irabazi dezake, edo dezakezue, beraz, animo. 1000 euroko saria izango da, eta hori zuek aukeratuko duzu, edo zuek erabakiko duzu zuen botoen bitartez. eitb.eus/gazteataria ja astintzen ari zarete, eta hor dauzkagu zenbaki batzuk, enaiz denak ere esaten hasiko, hor dauzkazue, batzuk gehiago, lehen bezala, beste batzuk gutxiago, eta oraindik ere aukera zabalik daukazue, berriz diot, Gaztearen webgunean zuen botoa eman edo utzi, eta nolabait Gazteako berleiaketan zuek ere parte hartzeko. Segidan umamikoek hartuko dute parte, beste kanta batekin. Mikrofono hori jarrizkero akaso ibiliko da. Galdetu nahi nizuen ea ze kantu eskainiko diguzuen orain. Oraintxe bertan egingo dugu Baleri, Amy Winehousen Baleri. Eta hori, disfrutatzeko. Kanta bera, originala, oso polita da. Zergatik Baleri? Badaukazu horrela arrazoi bereziren bat edo? Duela gutxi jo egin genuen konservatorioan, eta, pia bat gustatu zitzaigun. Eta ez dakit, nola animatzeko zerbait duelako eta asko gustatzen zaigu orduan, hori, disfrutatzeko ez dakit. Zuek gazteak zarete, oso gazteak zarete, baina klasikoetara jotzen duzue, atope, Klasiko zaleak zarete antza. Bai, gutxora bera bai. Prest? Umami taldearekin, superfinalean, Baleri. Since I'm coming home, well, my body
Umami taldea beraz Gasteizik, Baleri kantuan. Eskerrik asko neskamutilak, orain utziko ditugu lanean epaimaikideak, zuek hartu. Atxeden hartu, arnasa hartu aldu zuena, segituan gara eta berriz ere zuekin. Neskak aipatutakoa, bueno, ari zareteia, hasi zarete, bakean utziko zaituztet, 2.000 euro dira irabazleak irabaziko dituenak. Txeke batean, txirula musika endan gastatu izateko beraz, pensatu ondo. Eta segituan jakingo dugu, gaur ja, irabazleetan irabazleena, norri izango den. Baina aurretik, gogoratu lehen nola erakutsi dizuegun Avatarra delakoa. Avatar bat eskuratu dugu, Gaztea Coverren lehiaketa honen finalerako, eta lehen ikusi dugu, entzun dugu, cover bat kantatzen edo ari zela hortxe daukazue, Avatarra, Mikel Urdangarin versionatuz, entzun, oso ondo egiten. Esperantzarik gabeko zenbait, debekatua desente, mila galduak eta inbeste, gau bakarreko aterpe, zu laugarren begiratik, tirako dirudite, bazkal osteko kafeak bezain, zai goxoa daukate, izurekiko dudana ere. Ez da Mikel Urdangarin. Badaki ez dela Mikel Urdangarin, baina ondo egiten du Urdangarinena. Norrotea, segituan jakingo dugu. Hori baino lehen, EITB.eus Gaztean, Gaztearen webgunean alegia, botoa emateko aukera ia itxi da. Ezin da boto gehiago eman, beraz, jazuek bidalitako denak kontatuko ditugu segidan, eta ikusentzuleon zuen favoritoa nor den ere jakingo dugu, eta sari guztiak eta banatuko ditugu. Baina, orain deskurritu behar duguna, nor dagoen, ze anatzean omen dago, ezkutatuta, Avatarrean ezkutatuta dagoen persona hori. Mesedez, eta ate haunditik, ate nagusitik datorrela, Avatarra! Oraindik ere ez dut deskubritu, nire identitatea. Mantenduko dugu magia, baina segituan esango dizut nor naizen Julen. Julen, edo esan behar nuke Anai! Anai! Antxon Tellerías! Antxon Tellerías! Anai! Bueno, kontuz. Kontuz bolekin. Orain arte nire anaia izan zara, orain Avatar bat ere bazara. Hori da, beti eman behar dirako aurrera pausoak Julen. Hau aurrera pausoa da. Pausoak eman behar dira beti. Bueno, pausoa da, alde batera edo bestera. Behin deituko diate ETB-tik zerbait horrela nik bakarrik goxo-goxo orkesteko eta gaur ere etorri beharra zeneukan ba, Antxon? Eman zidaten aukera, daukagu teknologia bat hor. Kaixo, arroita? No. Entzun zaitut, bueno, Avatarra entzun dut Mikel Urdangarinena egiten, eta kao, egia da, Antxon, etxean ere zalea dela. Urdangarinena egin zalea dela, horregatik pixat, esan dut, ez dote da, bai da. Nola egin duzu hau, Antxon? Joan ginen Barcelona, joan ginen. Nik esan izun, bekadun batzu fitxatzera eta noa, Mondragon Unibertsitatera eta... Jode, esan zenian arrasatera zindozela eta Barcelonara. Joan ginen, hartu genuen egazkin bat, joan ginen Barcelonara, jantzin nintzen gisa horretara, egin nuen hori... Egazkinean? Eta buelta. Eta eman zidaten egun bat jai, gero. Hortaz gogoratzen naiz, egia da. Eta hau da pixka bat ideia. Gero egia da, ondo geratzen dela Avatarra horrela. Honela, hau da pixka bat, teknologiari gabe, teknologiaren atzean dagoena. Zuek eman ozkailu bati, frigorifiko bati buelta, eta atzean dagoena, da gutxi gora bera. Nik berez, Antxon, ze Avatarrak banekien cover bat egin behartuela, eta egin behar nizkion galdera batzuk ustez, abeslari bati edo kantatzen dakien horbaiti, orduan ez dakit zuriz coverren inguruan... Bueno, txoin! Gadetu Urdangarin ez dela? Gu txarangeroa gara, gu ere bagara nolabait covergileak edo... Nola egiten da cover bat, Avatar? Nik eratzuko ditut Mikel bezala, Bai, bezaz. Galdera da? Nola aukeratzen da cover bat? Coverak egite ez da erraz, ez da beti behar da... Rako talentu erezio bat eta importantea da, nire ustez... Hartzea batetik kantuaren esentzia, baina norberarena errespetatzea eta... Eskerrik asko. Eskumina Mikel Urdangarin jaundiari ere. Jotxalo, nahi bauzue. Vale. Oso ondo. Bide batez, besarkada bat Mikeli, Bi besarkada Mikeli. Ta barkatu, Mikel? Haupa, Mikel, zurekin gaude. Guzti hontatik kanpo zurekin gaude. Zure izan, noiz joan behar duan, Eulen? Etxo, egon. Nola, Juan? Orain egin behar duzu gaur gaueko gauzarik importantenetako. Publikoarena, ez da? Bai, ze, kao, zu zatoz beste dimensio batetik. Etorkizunetik nator. Eta zuk ja, omen dakizu. Telazko pizinako gorroak erabiliko ditu etorkizunea. Serio? Bai. 1000 euro irabaziko ditu.
ikusentzulen saria irabaziko duenak. Irabazi duenak, ja. Eta hori norden esango diguzu, zuk. Orain. Zenik ez dakit. Publikoaren saria den irabazlea. Usuek Erejeta! Usuek Erejeta! Publikoaren sariaren zapatako Usue! Hombre! Usuek Erejeta! Publikoaren saria, zuretzat, boto gehien beraz, zuretzat. Eta lehen agindutako, banoa! Lehen agindutako 1000 euroak Usuek Erejeta Zumarragarraren zat izango dira. Horze saria, zorionako. Aitortuko dizut gauza bat. Karo, zu superfinaletik kanpo geratu zara. Zure tartekoak, zure ingurukoak, zure gertukoak daude hor. Eta epaimaiak momentu batean esan du, ez da superfinalean izango Usue. Eta hor atzetik entzun da. Ondo erakutsita dauzkat. Min eman die, baina orain pozik zaudete? Bueno. Hauek, bakizu, dana handia. Publikoaren saria. Usueren zat. Zu hemen, Usue. Zer dut, egin dutela, sartu nahi zenean, justo gate perspektiba nahiko... Ados, eta orain bai. Momentu hau da gaur gaueko ja importanteena. Hemen gaude gu, Usue eta biok, eta hemen dago... Igual joango nahi dira, ez? Abatarra joan egingo da, geratu egingo da, neurri batean polita da zu hemen izatea nahi, eskerrik asko. Finago geratuko dela. Julen Tegeria, txalo gero da. Eskerrik asko, Anjon. Gero arte. Gero elkarrekin joango gara etxera, orain bai. Badakigu Usue, zuk ja superfinaleko saria ezingo duzula irabazi. Baina hor dauzkagu, Danel eta Umami taldekoak. Erabakirik badaukagu, epaimaikideok. Begirala gauden. Bai. Berriz ere, eta bukatzeko zuena da hitza. Irabazlea ezagutzera baz. Bale. Lehenik eta behin zorionak Usue, pioa posten geha, 3 asko. Eta Gazteak Cover lehiaketaren irabazlea da Umami. Zorionak. Umami Gasteiztarrak! Umami gazteak! Gazteak Cover lehiaketan praxiko zalea dira hori bai. Talentu dunak ere, esan beharrik ez dago, alaxe baitira. Eta haiena izango da, banoa sariaren bila, sari potoloa, 2000 euro. Beraz eta berriz ere hemen erdian jarriko nahi zuen tartean ez pasaizu inporta. Sari hau, zuena delako hartu eta igo gora, Umami taldea! Zorionak neskatu dira. Eta uzkazu ez zuek 2000 euro orain esan bezala Durangoko txirula musika dendan inbertitu alizateko. Momenturen batean esan duzue, bai, gu bai, gaur gu. Ba ez, egia esan. Bueno, batzuk, bai, a ber, eskean gara, orduan bakoitzak bere favoritoak zituen eta bere usteak zituen, baina, bueno. Pozik zaudete egindakoarekin? Bai, oso pozik. Zuek ere saiko duzue? Ze? Musika egiten? Ba, karo. Koberrak egiten, zuen kantuak sortzen? Noski. Umami taldea, benetan eta bihotz-bihotzen zorionak. Hauek dira Umamitarrak, aurtengo Gazteak Cover lehiaketako irabazleak eta orain, ezta, lan guztia bukatu ditugu, festa egitea besterik ez zaigu goratzen. Festa zuekin, festa zuentzako, festa, orain hemen barruan ere gertatuko dena, Gazteak Cover lehiaketak aurten eman beharreko guztia, ja eman duelako. Datorren urtean ere hemen elkartopatzea, espero. Ondo segi, gabon pasa, eskerrik asko, ta jo! Gaztea.